izugarria. Osea, gu gara, hemen zaritu dena da laguntasuna, gu gara la kuadrilla. Osea, hemen egotea nire familiaekin, baina batez ere nire lagunekin, izugarria da, niretza da izugarria. Udaletik ezakit, zein da herriari ez, eta datozenei ere bai, bidali nahiko zenioketen mezua. Gehien bat, hori ez, ondo pasatzea, guztiontzat dagoela lekua, orduan guztioi eskatuko nieke mesedez anistasuna leku guztietan, zaharrekin, umeekin, LGTBIQ pertsonekin, emakumezkoekin, guztiokin. Hori gehien bat, errespetua.